Argiaren podcastak. Matxin, egutegi hau ikusita, bat nekatu ikenda, eh? Bada hola lana. Puh, nik ez edulertzen, baina gauza asko apuntatuta. Bueno, gozaltzeko tarte ere hartzen dute, eh? Hemen zerealak eta ikusten dira. Belarrondua. Egon harria, lurari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide. Ongi etorri, hemen txegaude beste astebetez Egon harria saioan, Matxin eta Eli gara. Eta aipatuko dugu gaurko saioa berezia dela, produktuen zozketa tokatzen delako, aipatuko ditugu, saskian pila duta ditugula, balderlepeko eztia eta kakao krema, baztango xurie, arkatza karagarloa, aralarreko moxal aragia, argia eta bizi baratzeako produktuak, eta bueno, gaur tokatzen da zozketa, hori bai, hori aurrerago egingo dugu, horren aurretik, besteak beste hartzantza zitzen egingo dugu, eta horretarako Josebe Blanco gonbidatu dugu. Pikuni eta baserrekoa, ongi etorri Josebe. Mi esker. Eta baita, bueno, hoi bezala irakurketa egiteko baita Leire Artola ere. Keixo. Ja, Josebe, zurekin hasiko gara, eskatu genizulako objektu bat ekartzeko, beraz, konta iguzu, zer ekarri diguzu? Bueno, ba nik zaila intzaite aukeratzea gure txeko objektua. Eta azkenian erabaki dut, bueno, ba, gure etxeko egutegia eta planifikazio kuadernoa ekartzea, ba, bertan azaltzen dalako gure egunerokotasunean eta gure hartaldian gertatzen den guztia, ez? Ba, ze larretan ibilidian, seguraldi egin duen, zenbat belarrondu eman dileun, zereal, erditzeak zenbatekoak izan diren, zenbat autokargagailu bete ditu belarronduez, ez dakit, pixkat denetaik. Eta iruditzen zitzaiten, bueno, ba laburpen polita. Ikusi gabe neuken nimintzat, olako kalendari bat. Bai, bueno, hauek, zea, egutegi hauek bleko lagunek, erabiltzen dituzte, iparraldekok, eta, bueno, ba urteak daramazkigu ja hauek, zera, erabiltzen. Ohitura duzue aurreko urtetako kuadernuak eta errepasatzeko? Bai, bai, oso baliagarria izaten da, ba, konparatzeko, ba, adibidez, belar kopurua, nola junda, neo, edo esne kopurua ere bai, edo zenbat zereal eman deun, ez deun eman, erditzek. Bueno, ba, horrekin sartu aurretik, hartzantzan bete-betean sartuko garelako, baina aurrez, hoi bezala, datu irakurketa bat egingo dugu, kontestu pixka bat hartzea da aldera, beraz, Leire, zure da hitza. Bueno, hasiko gara esaten, ba, azken 10 urteetan bera egin duela, bai, ardi etxalde kopuruak eta baita ardi kopuruak berak ere. Adibidez, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian, 2009-tik 2020 bitartean, INEK eta Eustatek egindako zentsuaren arabera, ba, 106,1 jaitsi zen ardi etxaldeen kopurua. Eta 2020-an zeuden, 4,264 etxalde. Gipuzkoan zegoen gehien, Bizkaian ere apur bat gutxiago baino antzeko, eta Araban nabarmen gutxiago. Hau da, etxaldei dagokionez. Eta ardi kopuruak ere bera egin zuen 115%. Guztira 2020an zeuden 429,882 ardi, eta horietatik 3,800 ekologikoan azten dituztela kalkulatu dute zentsu honetan. Eta esan berda ere, batez besteko tamaina, txalde bakoitzarena, beste sektorekin alderatuta, ba, hemen gertatu dela ere, buruko puruak ere behera egin duela. Eta 2009an adibidez, batez beste 49 buru zeuden txalde bakoitzeko, eta 2020an ordea 43. Dena dela, Araban datu hau aldatu egiten da, ze naiz eta ustiategi edo txalde gutxiago egon, ba, handiagoak dira, batez beste 121 burukoa. Eta Ipar Euskal Herrian ere, Euskal Herriko Laborantza Ganbarak kalkulatu du, etxalde guztien 140% ardi esnedun azkuntzan ari zela, 2010-2016
tarte horretan. Bueno, eta non ibiltzen dira artalde hauek, ez? Ba, besteak beste, ezaguna dira Urbasa eta Handian dabiltzanak, Urbian, Gorbeian eta Karrantzan ere. Eta bueno, dakigun bezala ezagunena Euskal Herriko ardi arrazarik ezagunena ardilatxa da, baina badaude beste mota batzuk ere, ba hoien artean aipatzekoa Nafar ardi arraza adibidez. Eta esnearen sektorearen barruan ba, artzaintzaren kasuan, joera gehiago dago artzainek beraiek esnearen prozesu osoa isteko eta gazta beraiek egiteko kanpora bideratu beharrean. 2020an Araba Bizkaia eta Gipuzkoan guztira 9.882.000 litro eman zuten ardiek. Eta horietatik ia erdia etxaldean bertan eraldatu zuten ba, gaztak eta mamiak egiteko, eta beste erdi pasatxo hori merkaturatu egin zuten. Salmenta zuzena da 108,8% soilik kalkulatzen da, eta gainerako 180,9% ba, esne zentralei edo lantegiei ematen zaie. Lurraldeen artean ere aldea dago, kasu honetan Gipuzkoan dago gaztak egiteko ohiturarik handiena, eta 2019an adibidez etxaldeen 149% gazta egin zuena Gipuzkoan bertan zegoen. Eta 128% Araban eta 113% Bizkaian. Bueno, azken urteetan ere aldaketa nabarmenak izan dira, ba, klima aldaketaren ondorioz eta prezioen igoeraren ondorioz ere ba, eraginak nabaritu dituzte artzainek. Adibidez, orain ikusten ari gara, prezipitazio baxuen ondorioak eraginak izan dituztela larreetan. Jaurlaritza kalkulatu du, edo jakinarazi du, ba, lehen belar mozketa honetan, hoi baino 140 belar gutxiago bildu zela Araba eta Bizkaian, eta 120 gutxiago Gipuzkoan. Pentsuaren eskaria ere igo eginda, eta bueno, prezioak ere nabarmen handitu dira, ideia bat izateko, 2016an batez beste kiloa, pentsuaren kiloa zegoen 0,27 eurotan, eta orain 2023an batez beste 0,28 euro balio zuen kiloak, eta iaz 2022an 40 zentimora ere iritsi zen pentsu kiloa. Bueno, prezio igoeragatik artzainak hasi dira larretera lehenago igotzen, ba, adibidez Nafarroan, ez? Urbasa eta Handiara normalean apirilaren erdialdetik abenduaren erdialdera igotzen dira, baina kasu honetan ba lehenago hasi dira bertara joaten. Honi aurre egiteko eta lehortei aurre egiteko, ba, Espainia eta Frantziako gobernuek diru laguntza batzuk iragarri dituzte, baina aste honetan jakin adibidez Hego Euskal Herrian abeltzainei diru laguntza zuzenak emango izkietela, pentsuen eta beste ekoizpen kostu batzuen garestitzeari aurre egiteko. Eta aldi berean Ipar Euskal Herrian LB sindikatuak salatu du ba hiru laboraritik batek ez duela jaso idortei aurre egiteko diru laguntzarik. Beraz, momentu honetan ba ikusteko dago eta Josebek ondo esaten duen bezala, ba batzuentzat eguraldi ona dugun hau ea nola eragiten dien artzainei eta aldi berean herritarroi artzaintzatik elikatzen garen herritarroi ere nola eragingo digun. Eskerrik asko Leire, eman dago informazio guztietik. Gaur ez dago egualdi osona, eta ordo, bueno, egualdi osona ez dakit, batzuk esango egu baiet, hasi que Josebe, imongo jau, ongi etorria. Eta, bueno, Josebe, segu zu ba, pikuni eta baserri nola instalatu zinen, edo zure esperientzia? Bueno, eguraldi bikaina, eh? Euri jarri du, zora harri. bueno, nina bilartzai, azken 9 urtetan, aurretik bikotekidea ari zan, ba, bikotekideak ba, daramazki pikunietan 32 bat urte edo lan. Eta orduan, bueno, nire instalatze prozesue desente erresa izan da. Zan edet ez da zerotik abiatutako instalazio bat, ez naiz bakarrik abiatu abentura honetan, eta oso irakasle ona izan dut. Bueno. Zuen baserriaz eta hizketan sumatu zaitugunetan, baserritik beharrean, baserrian bizi zarela aipatu izan duzu, edo landa eremutik beharrean, landa eremuan, batetik bestelako aldea zein den azalduko altzen egoke? Zuk nola bizi duzun? Ba, nik bizi dut tik horrek, atzizki horrek esartzen dula distantzia bat. Esartzen dula distantzia bat, eta neurri berean, esartzen dula goitik
luzatzen den begirada, ezta? Eta begirada hori da ustiatzeak ematen duen begirada. Eta nik ez dut sentitzen baserritik bizi naizela, baserrian lan eta bizi naiz, eta ez naiz ardietatik bizi, baizik eta ardiekin. Eta nik ustet horrek kokatzen hauela, benetan nahon tokian. Bai, eta azkenean esatezu, etzea larditatik bizi, ardiekin. Eta nola da bat tratua animaliekin aldatzea, kasu horietan? No, nik ustet baietz, horrek markatzen du hierarkia bat, eta markatzen du distantzia bat, eta markatzen du exigentzia bat. Aldiz, ardiekin edo animaliekin edo lurrarekin bizizarenean, bakizu, tanden bat zehala, talde baten partaide zehala. Eta talde horrek aurrera egingo badu izango da denok gure onena jartzen deulako eta elkar zaintzen deulako. Eta, bueno, ez dakit, Jocelyn Porcherren liburuan irakurri nun eta niri iruditzen zait magikoa, iru erregela ez, eman, jaso eta itzuli. Eta nik ustet, abeltzainok eta orokorrian nekazariok, eta seguru ere beste lanbide batzuetan ari garenian eta gure bizimoduan, hiru arau horiek aplikatuko bahenitu, beste manera batean biziko ginatekela. Kasu horretan eta adibidez zehatzagoetara joatea eskatuta, zertan da desberdina lan egiteko modua eta zertan eman jaso itzuli hori zertan aplikatzen duzue? Adibidez ardien zaintzan. Eta ez dago exigentzia bat esne gehiago eman behar diazu. Eta ahalik eta gehien, eta tira, eta tira. Eta horretarako, etxea kanporaterako eurilari duelako, eta bustiko zehalako, eta esne gutxiago ekarriko dezulako, ez dizut zereal eta proteina gehiago emango badakidalako horrek zure digestio sistemarako kaltegarria dala, naiz eta jakin gero esne gehiago emango diazula. Ez dizut emango, ez dakit, beharrez dezun botika, ez dakasun gaixotasun hori zea sendatzeko edo prebenitzeko. Ez dakit, nik ustet animaliaren errespetuan oinarritu ezean, edo lurrarekiko errespetuan oinarritu ezean, azkenian, justo ari gehala lortzen nahi ez deun zea emaitza ez. Gero ere bai, entzun izan du, baserrik erozta espezifiko gai dela bihurtzen, ustia, tegi, baki ditzatza izela gustatzen, baina ez dakit, aipatu duzu, zehati dan espezifikoa edo zertan aida aldatzen gaur egungo nekazaritzan industria edo? Bueno, iruditzen zait, nik uste gakoetako bat dela direu laguntzen norabidea. Eta diru laguntzak jasotzeko, gutxineko kopuru batzuk eskatzen dira. Arditan okerrez banao eta aldatu ez badue gutxinez 100 ardi izan behar dituzu, diru laguntzak eta kobratzen hasteko edo. Eta hortik aurrera zenbat eta buru gehiago orduan eta diru laguntza gehiago, zenbat eta hektarea gehiago orduan eta gehiago. Orduan, gaur egun Euskal Herrian egon badaude anemen baserriak, baserri dibertsifikatuak, hirurogei arde, baratza, ogile egiten due, edo frutarbolak dazkate, baina horiek benetan nire iritziz ekartzen duten aberastasun guztia ez da konpensatzen inundik inora diru publikoarekin. Eta aberastasuna ez baserriaren kosmobizioari begira bakarrik, baizik eta benetan, biodibertsitatean, ekonomian, bizikalitatean eskaintzen digutena, benetan, sistema honek erabaki du ez saritzea, edo ez laguntzea. Ez saritze horretatik,
beraien kaxa ez dira errentagarriak, edo diru laguntzen premia dago nahita nahi ez baserrian bizi nahi duenarentzat? Neurri batean edo bestean diru laguntzak diru laguntzekiko menpekotasuna handiagoa da, askoz handiagoa da abeltzainen kasuan. Adibidez, baratzezainek apenas ez dute diru laguntzai jasotzen, bai? Eta gero, diru laguntzekiko menpekotasun hortan asko laguntzen du zirkuito txikietan eta neurri txikian lan egitea eta diversifikazioan lan egitea. Eta zuk kontrolatzea prozesua alik eta gehien, hasieratik eta bukaera arte. Kontrolatzea zure forrajea gure kasuan. Kontrolatzea zereala nundik datorren. Eta alik eta gertuenetik etortzia eta alik eta harreman zuzenena izatea nekazari hoiekin. Pasatzen da, zuk zure esnea eraldatu edo saltzetik zuzenean bitartekaririk gabe. Eta saltzea alik eta gertuen zure herrikidei eta ez dakit urrun daon pertsonei. Orduan, ni guztet gako hoiek kontuan hartuta, diru laguntzekiko menpekotasuna asko txikitzen dela eta hortara joan beharko genukela, ez da. Kontua da, ez dakit, soldaten gainean begira da pausatzen baldin badugu konturatzen gea lan importanteenak dira okerren ordaintzen dianak. Eta hoietako bat da janaria sortzea. Bai. Azkenen hor, belaunaldi berriak bai nola sartu. Gaur egun laguntza hoiek gabe ere bai oso zaila daukea, lehen aipatu zigun, Martin Lemerrek, ba, lurrarekiko sarbidea nola daun, zuk ez dakit, nola ikustezun zure partetikan? Bai, oso komplikatua ze lurraren gainean daun espekulazioa ikaragarria da. Benetan lurrak ez dauka, ez dakit, esan behar nun, etzakola ematen berezko balioa, ez? Eta orduan, aplikatzen dira beste irizpide batzuk. Eraikuntzarako baliagarriak diren edo ez, errepideak itxeko, eta bar. Eta horrek asko zailtzen du, eta gainera, zorretan sartu behar du horrek nola irudikatu zor hoi ordainduko dula porruak salduiez edo gazta salduiez, ez? Zaila da. Gero badago beste kontu bat eta egia gure iztegi guztia goitik bera bota diguzula, ze ustiategia ezin da erabili, jasangarria ere ez dago onartua, baina bai baserri munduko zenbait praktika gero eta eredu bizigarriago batera edo agroekologiarantz abiatuak direla lenguan ere aipatu genuen igeldoko esneen kasua eta bertan ikusten da hori diru laguntzen eta kanpoko baldintzen menpekotasuna gutxitu nahi handabiltzala. Artzantzan ere ikusten duzu aldakorik? Zuen kasua aparte edo non ikusten duzun sektorea? Bai, ni uste egoerak alabeharrez ekarri dula beste ikuspegi hau, ez? Autonomiaren ikuspegia, alegia. Eta nik uste ikusi deula lehendik ere bagenekina. Eta da, zenbat eta gertuago egin zeure lana eta zenbat eta zuzenago egin lana, zailtasunen aurrian ere beste patxada bat, ez era batekoa, baina beste margen batekin egin aldezula aurrera. Nabaria da, gustoa itezula lana eta pasio handiz, eta asterokotasunen ite galderatakoa izango hau, zuk zein da laneko momentu gustokona edo? Nun sentitzeza gustoana? Ardien artian, bai. Lanen edo behita edo? Ardien artian, berdin zait, jesten nahi naizela, edo jana jartzen, edo xeita ba, ikuluko bazter batian, eta eurei behira, eta bai, ardien artian.
Eta jakina da beste 11 saltxetan ere ibilia zarela, baina orain hartzantzan zabiltzara burubeldarri, zergatik eusten diozu bizimodu honi? Ba, neure burua ez detelako ikusten beste inun, ez det nahi. Ez det irudikatu nahi, nire bizitza ardirik gabe. Ez, mingarria da. Bai. Erantzuna, bat bestea bezala borobil borobila bota izki duzu, eh? Bueno, ez dakit, borobil karratu. Bueno, Josebe, ba, eskarrik asko gurean izategatik. Bai, elkarrezketa izteko, ba, kantu bat eskatu dizugu, eta horixia aurkezteko. Bai, bueno. Ba, aukeratu dut La Pastora de Bardin, Fermin Valentziak abestuta. Eta aukeratu dut hori, ba, benetan iruditzen zaitelako mendian bizi garenok hartzai horrek bizidun ataka bizi deula, ez? Kanpoko legek eta kanpoko arauak eta danak zea gain eta ez digutela usten, bueno, ba egiten dakiuna, ez? Ba ardiekin edo lurrarekin edo euskararekin edo, ez? Bizi. Bai. Eskerrik asko, Josebe. Kriston klasea mandi duzu, eta, bueno, oain, zozketa daukaur ere bai gaur, guatuaz ineko nuke? Hori da, baina lehenengo kantu entzongo dugu ala, eta gero emango diegu pasoa Uxue eta Ander Amunarrizi. Eskerrik asko berrez ere, Josebe. Zeuei. Bentara noa, bentatik nato. Eta da nere gogoa Hango arroza krabilietan Artu dut amodio Ongi etorri Ander da Uxue Monarriz, perrapa baserritiken, ez dakit ikusi hau txuleta bat ekarri guzula, kontatu guzula, pixka zuen esperientzia, hau martxan jartzen bitartean. Ba, bueno, gu aitzen geha etxian behiak eta txekorrakin, eta txekorrara gila saltzen deun, etxian bertan jaio eta zitako txekorrak ditugu, eta hortan aitze geha, pixkat. Bueno, ikulun gehien bat handerraitzea, eta ni beste gauza batzutan aitzen ez, baina. Perrapa zer da zuen jaiotetxea. Bai. Eta bertan dituzue behiak. Konta iguzu, Ander, nola hasi zinen proiektu honetan? Bueno, leheno, ez ginen hola giltzen leheno seilauteko txekorrak eta saltzen ditun zeba dero eta taula. Eta, bueno, aukera etortzegun etxez etxea azteko saltzen partikularki taula, eta bai aukero aprobetsatu benun. Momentun, zue getxeen azte zuen txikitatik antxekorra, kanpotik hartze zuen etxen gizentzeko, edo nola? Ez, dena etxen jaiotakoa eta etxen hazi eta nasaldu. Bai. Da zenbat behiekin, ozen bat txekorren boltan zailtzete balanen momentun tano? Ba guain, oite iru behi, zezen bat, eta oite iru txekor.
Aipatuko dugu euria dela grabatzen ari garen bitartean, baina bueno, entzuten dena ez dela zehazki euria, nahi duenak jarri dezala bideoa eta ikusiko zertan gabiltzan, jarraitu egingo duela ere. Zer, zuen egunerokotasunean ze lan aurkitzen dituzue ikuluan? Bueno, ba, goizian goiz behita txekorrei jana eman, eta azpik atea, oia eguneko egunero asteburu jai eta egunero, eta gero iluntze partian ebai berriz itxeia, eta oain nola jaudara etorrian larrea behaltzitu atxaldetan. Eta orduan atxaldean ez diegu janik eta ematean. Bai, bueno, eta gero prozesu eta gero, ja hiltze zuenean txekorra, nola saltzezue, txekorra osoik, loteka, arategita, zein da tramitea? Ba, ematen deu oinatiko hiltegira, bertan dakate zerbitzu bat, ba, txikitze dutela txekorra bertan, eta guk hiltegitikan ateatzen dugu txekorraia lotetan. Bueno, lotez aparte ere gero aragi gehiago kitze dugu, baina ba, gehien bat lotetan saltze dugu, 5 kiloko lotetan. Eta gero baita ere, ba, gabiltza oain hasi geha, baita ere arategi batzutan saltzen. Gure helburua gehien bat ba, lotetan saltzea, baina bueno, zaila dare bai jendea topatzea erosteko. Ze zailtasun topatzen dituzue ba? Ba, igual jendia ez da ohituta hola eroste aragia, ez? Ba, igual arategia jutea eta ba, gaur xerra behar ditut, gaur gixatzeko aragia. O. Eta guk azkenian saltzen dugu 5 kiloko lote bat danetik etortzena, ba, txuleta, saieskia, xerrak, gixatzeko aragia, zankarroia eta pikadilloa etortzea. Eta karo, posuten aztezu momentun kontsumitzen da, orduan kongelatu inbehar da. Eta igual jendeaz dago formato horta guen dikan oso oitua. Baina, bueno, gehozta gehioa idazta baltzen. Aukera igual ez? Aukera falta jendeek formato hori hartzeko etxen, ba, bueno, bai, kongela hori falta. Bai. Bai. Bueno, menik usita bintzat olako txuleta, bintzatze zuek oitura guko zuela, hau, maiztasunez kontsumitzeko, zait. Bai, bai, gure txian ilegi gandero bintzat txuleta izatea. Bada, zuen gurasoak ere ibili baserretik ibili izan dira eta zuek orain erreleboa hartu duzue. Zer nolakoa da gurasoi erreleboa hartze hori edo oraindik ere badago elkarrekin egiten duzuen gauzak, zenbateraino duzue zuek eskumena, zenbateraino uzten dizuete? Bueno, azkenian abeltzaintzan pixkat jende asko laguntza behar da, ez? Osa ez da, ba, igual, Anderrek bakarrik ezin du indana. Ez da aiatzen danea. Orduan, momentuz behintzat ez dugu erreleboa guztiz pasatu. Gure amare gehien bat proiektuan Ander eta ama aitzeia. Eta besteok aitzegea ba, laguntzen. Bai, azkenen baserria denen arte, emate goendik atxak eta amak lan asko itxegu eta atxonak egik herri lan pila itxegu. Bai. Bandi sasoi harraka eta zi dezalola. Aber, aber. Bueno, ba, zuen proiektua ikusteko Perrapa izenarekin saltzen duzuen. Nun aurkitu dezakegu edo baduzue jendeak bilatu nahi balin bazaituzten, nora jo behar du? Ba, gehien bat etxe-etxeko salmenta zuzen aiten deu, eta hortako ba, jendeak interesatzea zaio, ba, gurekin kontaktatu dezakete ba, Instagram bitartez, Facebook bitartez, korreo bate bai dakau. Eta gero baita ere Hernanin bertan bazkau salmenta puntu batzuk, Lamia kongelatuak dendan saltzen dut, eta baita errilur kontsumo elkartian, hasi que pos, bilekoietan edo beste lagukin zuzenian kontaktatua. Bueno, Matxin txuletarekin entretenituta dagoen bitartean, badakizu ez zozketa bat egiten dugula saioro eta zui ere eskatu dizuegu. Zozketan parte hartu aldi izateko, galdera bat erantzun behar zaio, eta lehenik eta behin galdera egiteko eskatuko dizuegu. Bo, ba, gure galdera izango zen, aber behiak hortzak nundazkan. Eta argituko dugu ez duela balio ahoan erantzutea, txiste hori ja egin dugu hasiera esanbarrean, beraz horrek ez du balio. Ea behiak hortzak nondituen. Bueno, ba, nahi duenak bidali dezala erantzuna,
Matxin, zenbakia falta dut ezakitzu daukazun? Bai, noski. 6-8-8-6-4-5 Gogoan hartu eta 6-8-8-6-4-6-9-5-4-5 Nasmen pixka batekin. Eta, tokatzen zaiguna da aurreko lotea zozketatzea, hemen ditugu argiako produktuak, baztango xurie, arkatza garagarloa, eta balderlipeko eztia. Eta zui eskatuko dizuegu zozketa egiteko, horretarako hor badituzue baba batzuk, eta baben horrez badaude zozketan parte hartu dutenen zenbakirik, bengaz, zuek aletu baten bat. Baba horiek ez dira txekorantzat, eh? Ba, azala guztu jatu, eh? Azala. A ber, hau xe. Garazi Jauregi. Bueno, ba, Garazi Jauregi, argiako laguna jarreko dira zurekin harremanetan, zure zenbakia badute, eta eskerrek asko zui ere, ateratzeagatik. Hemen txautziko dugu, zara, estaketa egiteko ez da egiten bora emango digun, Matxin. Nik behintza probatuko. Bueno, uste dut, kamara azkampora probatuko dugula, eskerrek asko, onaino gure gaurko saioa, eta badakizue argia.eu satarian dagoela ikusgai, baita bizi baratzea plataforman ere, eta gainerako bideo podcast plataformetan, hortxe izango gara. Ongi izan. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa.